Kontseiluaren kide laguntzaileok, bagatoz beste urte batez ere zuei eskertza adieraztera eta jakinaraztera baita ere nola izan den iazko urtea 2023a Euskalgintzaren Kontseiluarentzat, Euskalgintzako eragile nagusien bilgunearentzat. Dudarik gabe 2023a urte garrantzitsua izan da, batetik lantaldearen berrikuntza ekarri duelako. 2022 bukaeran nik neuk hartu nuen idazkaritza nagusia Paul Bilbaoren ordez, eta horrek ekarri du baita ere lantaldearen berrikuntza bat. Alde horretatik, halako erreleboak gertatzen diren guztietan bezala, lantaldea osatzea, eratzea eta egitea izan da 2023ko ariketa garrantzitsuetako bat. Horrek esan nahi duen guztiarekin, batez ere ikastearekin, ikasi eta ikasi. Horrela labur bildu daiteke baita ere 2023ko Kontseiluaren jarduna. Eta trantsizio hori dudarik gabe oso testuinguru berezian gertatu zaigu. Euskararen normalizazio eta biziberritzeari dagokionez zerbaitek markatu badu 2023a oldarraldi judiziala izan baita. Hain zuzen ere, sententzia azken hilabetetan gertatzen ari den euskararen normalizaziorako tresnen eraiste horrek markatu du. Eta horren aurrean guri erantzutea tokatu zaigu, erantzun bateratu bat artikulatzen saiatu gara eta uste dugu lortu dugula. Horren lekuko, iazko 2023ko azaroaren 4an Bilbon egindako manifestazio jendetsua, ez jende kopurutan bakarrik baizik eta gizarteko sektore zabalen babesarekin egin zelako baita ere. Aipatzekoa baita ere 2023a nazioartean egitea tokatu zaiguna, euskararen eta Espainiako beste hizkuntza gutxituen ofizialtasun aukera sortu zen Europan, han izan ginen, helen Europako hizkuntz berdintasunerako erakundean saretutako beste kidekin batera, Bruselan izan ginen ofizialtasun hori eskatzen eta horren lanketarekin segitzen dugu aurrera begira ere. Eta 2024 honetara begira jarrita, oldarraldi judizialak bere txarrean utzi digu bide bat, egitetik aurrera egiteko bide horretan, esandako erantzun bateratu hori artikulatzeak, etorkizunera begira euskararen normalizazio eta biziberritzean hizkuntz politiketan eman behar den jauzi horretarako, akordio soziopolitiko berri horretarako zume egokiak ekarri dizkigu. Beraz, 2024ko egiteko nagusietako bat, akordio soziopolitiko berri hori proposatzen eta eratzen joatea, bateratzea eta adostasunak bilatzea, eta nazioartera begira ere, batetik Europako ofizialtasun aukera horretan begia jarrita, baina bestetik ezinbestean gure egoeran dauden beste hizkuntzetako kideekin sarean aritzeak sortzen duen ezinbestekotasuna aintzate harturik, ariketa nagusietako bat izango dugu, hain zuzen ere, helen Europako sare horren batzar nagusia Euskal Herrira ekartzea. Hain zuzen ere, datorren udazkenean, Europako 100 gora hizkuntza gutxituetako kideen ordezkariak Bilbon egingo dute urteko batzarra Kontseiluaren aterpean. Oietxek lanlerro nagusiak, euskararen normalizazio eta biziberritzea beti ipar eta zuen laguntza ezinbesteko. Eskerrik asko.